Euskadin datuak ez dira eztabaidatzen, landu egiten dira. Hemen badakigu ideiek mundua mugiarazten dutela, norbaitek haietan inbertitzen badu noski. Hemen bizimodua ateratzea, lan ona aurkitzea esan nahi du. Horregatik agian, astelenak gutxiago dira astelehen. Hemen uste dugu lezioen ordez aukerak eman behar zaizkiela gazteei. Izan ere, hemengo enpresak hemengoarekin konprometituta daude. Eta horri esker, mundu osora helarazten dute gure marka. Confebask, Adegi, CEBEC, SEA, Euskal Enpresa, konpromisoa.